Eta laurden, Paris Saint-Germain da 2025 urteko Europako Superkopako txapelduna. Bana amaitu da norgehiagoka, bina barkatu, eta 4-3 irabazi dute Frantziarrek penaltietan, honen bestez, euren lehen Europako Superkopa eskuratu dute. Bi taldeentzat gaurkoa zen, denboraldiko lehen norgehiagoka, egia da, Paris Saint-Germainek 5 egun besterik ez dara matzala aurre denboraldian, eta hori norgehiagokan zehar nabaritu da, behin analisian sartzen garenean hori guztia aipatuko dugu, eta Tottenhamek berriz esku-eskuan izan du partida, esku-eskuan izan du garaikurra, baina ez dute azkenerako Ingalaterrara sariarekin itzultzerik izan. Hamaikakoak errepasatuko ditugu, Luis Enriquek Paris Saint-Germainen aldetik, honako hamaikako honen aldeko apustua egin du, Chevalier izan da ATP-an, atzo sekulako nahaste borrastea izan zen futbol munduan, izan ere, Paris Saint-Germainek eta Gianluigi Donnarumak berak adierazi zuen gutun baten bitartez etzuela Paris Saint-Germainen jarraituko, gaur L'Equipe egunkariak Manchester Cityrekin sinatuko duela aipatu du, eta Luis Enriquek berak gainera atzoko prentxaurrekoan argi eta garbi esan zuen, erabakia euneko eunean berea izan zela, eta hor ikusten da zenolako entrenatzailea den Luis Enrique, ez dio ezerk beldurra ematen, ez dio ezerk dardar egiten, eta erabaki hau horietako da, ez baita sekula erraza, Donnarumma bezalako atezain bat, hain ona zenbait alorretan ere oso jokalari ona, benetan potentea, eta hala ere taldetik horrela bidaltzea hitz itxusia da, baina futbolean ere, dena ez da balekoa, eta kasu honetan Luis Enriquek hartu duen erabakia berea propioa izan da, eta Chevalierren aldeko apustua egin du, eta beretzat ere Chevalierrentzat gaurko partida presio handikoa zen, egin handi batean, Gianluigi Donnarumma bezalako atezain baten ordezko izatea sekula ez da erraza izaten, eta horixe, lauko lerroan barkatu, Arraf izan da eskuinaldetik, Nuno Mendes ezkerraldetik, Patxok eta Marquinhosek jokatu dute atzealdearen erdialdean, Bitina izan da euskarri moduan, hemen berrikuntza bat izan da, Zegemerik eta Duek jokatu dute barnek aldetik, egia esan Paris Saint-Germainen aldetik Due kanpo aldera sartu denean partida erabat aldatu da, nik uste barnek aldetik jokatzeko jokalaria ez dela Due, gainera hortikan hasten baldin bada, gero behin egalera botatzen denean asko kostatzen zaio behar bada aldaketa hori egitea, eta nik uste bere vertikaltasuna, berak desberdintasunak nola baitean egaletik markatzen dituela, eta ez barnek aldetik. Eta gero goian, Karabaskelia jokatu du eskuinaldetik, Barkolak ezkerraldetik, eta Dembele izan da puntan. Tottenhamek berriz 5-3 hamaikakoa atera du, bikario izan da ATP-an, 3 erdiko atzelari, Van de Ven ezkerraldetik, Cristian Romero erdian eta Kevin Danso eskuinaldetik, egaleko jokalari aurreratu moduan eskuinaldetik Pedro Porro izan da ezkerraldetik Spence, 3 jokalari zelai erdian, Papesar, Bentancur eta Palina, eta Richarlisonek eta Kudusek jokatu dute aurrean. Epailea Joao Piñeiro izan da, epaile honekin txorakeria gutxi zituzten jokalariek, lehen zatian ongi eramandu partida, nik esan nuke orokorrean partidaren kontrola ongi egoki eramanduela epaileak, baina bigarren zatian, kaixo arratsaldeon esatea ere garesti zegoen, txartelekin protestei dagokien ez behintzat, nahiko zorrotz ibili baita esan bezala epaile portugaldarra. Partida hasiera, Paris Saint-Germaini ikeragarri nabaritu zaio aurre denboraldia hasi berri duela, ez? Denboraldia oso berandu amaitu zuten, kluben munduko txapelketaren ondorioz, esan bezala oso berandu amaitu zuten denboraldia Frantziarrek, gainera egurrandi xamarra jaso zuten Chelsearen aldetik, jokalariak ere sokorroka ari ziren atsedena eskatzen, orain denbora luzez oporretan izan dira, eta
orain partida hau prestatzeko aurre denboraldiari ere ekin behar, eta nola baitean egutegia asko estututa, baina entrenamendu batzuk eginda iritsi dira, gaurko partida honetara Paris Saint-Germainekoak, eta hasieran esan bezala asko nabaritu zaie, Tottenhamek berriz, gainontzeko talde guztiek bezala uztaia hasieran, ekin zion lanari, eta hori gaurkoan egin handi batean nabaritu da, batez ere lehenengo minutuetan, Paris Saint-Germain bat ere txispari gabe ikusi dugu, presioan eta oso kamuts atzealdean zer esanik ez, Tottenhamen bigolak gainera egin batean hortik etorri dira, geldikako jokaldietan Paris Saint-Germainekoek izandako atzealdeko akatsengatik, eta alde horretatik behintzat Luis Enriquek badu zer hobetu egia da, eta justifikatu daiteke hau horrekin 5 egun besterik ez daramatzatela aurre denboraldian, baina dituen jokalariak, esperientziadunak, bai Marquinhos, bai William Pacho apurua gazteagoa, baina ja da taldearen dinamikan ere aspaldi sartua den jokalari bada, eta nik uste gehixeago eskatu hartzaiola, atzealde horretan mintzat, Paris Saint-Germaini denboraldiari begira, aurrerantzean ikusiko dugu zer gertatzen den. Eta, zelai erdian berriz jaun eta jabe izan dira frantziarrak bitinari ikeragarri kostazaio jokoan sartzea, badakigu bitina Paris Saint-Germainen iparrorratz nagusiena dela, inolako zalantzari gabe, baina papesarren presioa ere eraginkorra izan da, horrez dio arnasa hartzen ere utzi, eta alde horretatik behintzat Tottenhamek oso ongi egin ditu gauzak. Minutuak aurrera joan ala, pixkanaka Tottenhamen presioa eta oso eraginkorra izan da Thomas Franken taldearena. Joan den urtean arrisku ugari hartzen zituzten atzealdean, horren ondorioz guztira 65 gol jaso zituen Ingalaterrako taldeak, eta gaurkoan berriz aurkakoa esango nuke, defensan oso fin aritu dira, batez ere lehen zatian eta bigarren zatiaren atal handi batean behintzat, eta horrek saria ekarri die, erasoan ez dute inolako aparteko erakustaldirik eman, baina ongi presionatuta eta Paris Saint-Germainen hankazuloak eta ikusita, 39. minutuan pentsa, bikariok nondikan jarri duen baloia, bere zelaitik ipini du, baina eskuin aldera, gero hor Cuti Romerok erraz irabazi du goitik, eta Chebagliegek gelditu eta langan jo ostean Van de Benek aldaratzea bikain hartu du, eta partidako lehen gola egin du gainera, jarraian ere Palinak beste aukera garbi bat izan du, eta Kudusek lehen zatia amaitu aurretik ere beste aukera garbi bat. Beraz, hor ikusten da apur bat Paris Saint-Germainek zenbat sufritu duen lehen zati horretan, benetan atzealdean sekulako zalantzak, oso bigun, oso kamuts, bai Marquinhos, bai William Pacho, bai Nuno Mendes, denak joan den denboraldian egin batean esan daiteke Paris Saint-Germainek bi gauzetan hobetu zuela, orain artean beti exigitu izan zaio txapeldunen ligan paper hobea egitea, askoz ere lehiakorragoa izatea, batez ere kanporak eta erabakigarrietan, joan den urtean irabazle izan ziren, eta gainera bi gauzetan hobetu zuten, batetik atzealdean sendotasuna izaten eta bestetik ez opariak egiten. Gaurko partidan bi gauza horiek egin dituzte, eta esan lehenengo zatiaren amaieran Paris Saint-Germainek ez zuen bat ere itxura honik, eta itxura ona izan gabe jarraitu du bigarren zatian, zergatik 58. minutuan Pedro Porrok hegaletik ipinitako baloi bat oso erraz irabazi du Cuti Romerok, Nuno Mendesek marka nabarmen galdu du, eta hor geldikako jokaldietan 3 edo 4 aldiz Tottenhameko jokalariak bakarrik geratu dira, hori noski Thomas Franken taldearen meritua ere bada, batez ere entsaiatutako jokaldiak izan ohi direlako, baina Paris Saint-Germainen mailako talde batek ez zait iruditzen halako akatsak onartu ditzakenik, eta
gainera Shebagliegek esan dugu presio handiko partida zela beretzat eta sekulako akatsa egin du. Hortikan aurrera gainera Tottenhamek jokatzen jarraitu du, baina zer gertatzen da, zer gertatu zitzaion Titanicki, ondoratzen joan zen, eta azkenerako ondoan amaitu zuen. Tottenhami gaurkoan atzealdean antzeko zerbait gertatu zaio. Hasieran aurreraka presionatzen zuten, presio eraginkorra, baina noski fisikoa ere kudeatu beharra dago, minutuak ere kudeatu beharra daude, eta behar bada Tottenham horregatik ez da txapeldunen ligako talde bat, aurten izango da, baina ez da sailkatu azken denboraldi hauetan txapeldunen ligara zuzenean behar bada horregatik egin batean, behar bada fisikoki 80 minutuetan alako intentsitatea sartzeko ez daudelako, eta Paris Saint-Germainen aurkain zuzen ere alako intentsitatea eta albalin baduzu bikoitza ere sartu behar dituzu partida irabazi nahi baduzu. Baina ez dute hori lortu inondik inora ere, gainera Paris Saint-Germainentzat partida oso itxusia jartzen ari zen zergatik, batetik hor William Patxori txartela erakutsi dionean falta garbi bat eta beste behin ere atzealdean izandako akas nabarmen baten ostean izan delako, eta bestetik 55. minutuan bazirudielako apur bat jokalariak nolabaitean apur bat partidatik irten da ere bazeudela, eta Barkolakor txartela ikusi du esaterako protesta egiteagatik, eta 60. minutuan, 60. minututik aurrera beste partida bat hasi da nolabaitean. Karabaskelia kendu du, Fabian sartu, horren ondorioz Due eskuinaldetik ipini du, markatu ezkerraldetik, eta hor bai Paris Saint-Germainek beste bersio bat erakutsi du. Entzun duzue, bideo osoan zehar Karabaskelia ez du aipatu ere egin, zergatik ez delako agertu. Ez zuen inolako zerikusirik joan den denboraldian Paris Saint-Germainen ikusi genuen Karabaskelia horrekin, inongo zerikusirik ez du izan, eta hori behartzuen nola bai Paris Saint-Germainek, baina Luis Enriquek ikusi du hau etzela aktibatuko, eta kendu egin du, erabaki zuzena, eta Fabian sartu du. Fabian nahiko arraroa ere egin zait, Nuno Joao Nevesen barkatu utsunearekin, eta zelai erdian normalean Fabianek azken urteetan hartu den protagonismoarekin ez hasieratik jokatu izana, jokalari sevillarrak, baina azkenerako bigarren zatian atera du, eta hor Due ezkerretik ipini duenean, hor bai Paris Saint-Germainek beste erritmo bat sartu dio partidari. Noski batetik fresko zeuden jokalariak sartu dituelako, eta hori nabaritu da nik uste nahiko nabarmen gainera. 76. minutuan gainera albiste txarrak etorri zaizkio, Parisi izan ere Barkolak min hartu du, ondorioz bere ordezen baie atera da, eta Zegemeri ere kendu du Kangili ateratzeko. Barkolak gaurkoan ere ez du partida ona egin, egia da bigarren zatian apur bat Tottenham gehiago ondoratzen hasi denean, gehiago izkin egiten hasi dela jokalari frantziarra, baina orokorrean ez dugu Barkolaren bersiorik onena ikusi, eta Zegemeri ere zelai erdi horretan Tottenham esan dugu oso nagusi izan dela, eta ez du aukera handirik izan. Eta Enbaiek eta Kangilik bai aldatu dute apur bat partida. Kangili hor eskuinaldean kokatu da, eta Enbaie berriz ezkerraldean. Eta hor Duek eta Enbaiek sekulako deabrukeriak egin dituzte. Batez ere Tottenham jada oso ondoratua zegoenean, beste zulo batzuk aurkitu dituzte, eta Tottenhamek ere noski emaitzari eusteko zerbait bilatu beharra zeukan. Palina eta Richarlison kendu ditu, behar bada, sarri izan da behar bada partidako jokalaririk onena, baina Palinak eta Richarlisonek ere partida oso nahi dute, Palinak zelai erdi horretan egonkortasun handi eman dio, eta Richarlisonek area barruan ez ezik, area barruan ez du presentzia handirik izan, baina kanpoan baloia kontrolatzen, babesten eta abar sekulako lan egin du. Eta Solanke eta Grey atera dira, hauek ere ez dute lortu nola baitean, ez dute lortu inondik inora ere emaitzari eustea, eta ondorioz, gerora ondorioak ekarri ditu horrek. Due ere kendu du, Gonzalo Ramos hartzeko, horren ondorioz jada 4-3-3ko sistema horretan finkatua zen Paris Saint-Germain, hor nola baitean
Desire Due kentzeak Gonzalo Ramos sartu eta Gonzalo Ramosen gerora zenolako garrantzia izan duen, hori oso garrantzitsua izan da, Kudus ere kendu du, Kudus jokalari onenetako bat izan da, Tottenhamen aldetik Tel atera du, izan ditu pare bat aukera Telek, Kudusek ere partida handia egin du, batez ere ezkerralde horretatik Arrafi eta izkin egiteko beldurrik ez du izan, eta 85. minutuan iritsi da Bitinaren pase baten ostean, jada esan dugu Tottenham ze ondoratua zegoen, Kangillik ezkerrez eman, eta Paris Saint-Germain sekulako gol bat egin ostean partidan sartu du. 80. minutuan Sar kendu eta Bergbal atera da, Sarrek ere partida ona egin du, esan dugu Tottenhameko onena izan da, eta Berbalek ez du lortu ez, eta 84. minutuan, jada partida amaitzear zela, Tottenhamera bat ondoratuta, Paris Saint-Germain berriz morala goian zuela, Dembelek eskuinaldetik erdirak eta egin, eta Gonzalo Ramosek bederatzi batek egin behar duen moduan, area barruan ez du arkatu ondorioz berdinketa ipini du, eta penaltiak iritsi dira, bertan 5 eta 4 irabazi du azkenerako Paris Saint-Germainek, eta benetan, Ez zuen ematen, baina Luis Enriqueren taldeak erakutsi du ze lehiakorra den, azkenera arte ez dutela etxitzen, eta meritu handiko garaikurra eskuratu dute gaurkoan inolako zalantzari gabe. Frantziarrek gogoratu, Paris Saint-Germainek 4, Tottenhamek 3 penaltietan, Paris Saint-Germain Europako Superkopako txapeldun.